Azkeneko asteburuan jokatu dituzte 6. berria eskupilota txapelketako 2. kanporaketako azken 2 partidak. Larun batean Martina Xemein eta Irurtzun aritu ziren nor baino nor Hernaniko kiroldegian. Markinako taldeak iaz 2. postuan bukatu zuen txapelketa eta hori dela eta aurten 2. kanporaketan sartu da lehiaketara. Hala ere bizkaitarrak ez ziren gai izan nafarrak mendean hartzeko. Irurtzundarrek erakustaldi bikaina eskaini zuten eta 3 partidak irabazita aise igaro dira 3. kanporaketara. Kadeteen mailan Idoate eta Beraza 10 utzi zituzten Gorosabel eta Aranguren. Nafarrek partida txukuna egin zuten eta bizkaitarren akatsak izan ziren partida erabaki zutenak. Juveniletan Markina Xemeinek itxura hobea eman zuen. Uriona eta Aretxabaleta aurretik jarri ziren eta ez zizkieten gauzak erraz jarrian Sotegi eta Zabaletari. Tanto luze eta gogorrak jokatu zituzten, baina nafarrek hobeto egin zioten aurre azken txanpako nekeari. Azken emaitza 15 eta 22 izan zen. Horren bestez kanporaketa esku-eskura jarri zitzaion Irurtzuni eta oso zail bizkaitarrei. Partida irabazteaz gain, Irurtzun 3 tantotan utzi behar zuen Markinak kanporaketa pasatzeko. Lehenengo txarto, hazia atzela izango txarto. Ez da, ziko zetan, da gero kozetan hazia dine, jota apurtu. Horra, bezku apurte, Gontzal bezku apurte, eta hola nezile egin zera. Kantza bega azkenin, da eurek hasi ondo joatzen, da moztik atu da. Kozak azti, ez da milarrek. Nik uste dut eurek bikote oso kompletu izan dela, eta gu apizkat kojo ibiliga. Da gero, juvenilen partiduen, ez da, ondo ibili die, nik uste dut azkenako pizkan nekatu behin dielak guriek eta gero eurek naparrak orain da, 2. partiden da, nik ondo irazi da. Oso zaila, 22-23 amaitzu bidea eta hau bikote oso ona da eta oso zaila. Irabazten badabe, nik ingo dabe. Baina azken partida irabazteko ere ezen gai izan Martina Xemeingo taldea. Nagusien mailan norgehiagoka gogorra jokatu bai, baina oraingoan ere Irurtzun izan zen garaile. Idoate eta Etxebarriak 17 tantotan utzi zituzten Beitia eta Castillo, kanporaketa erabakita utzita. Orotara 42 tanto egin zituzten bizkaitarrek eta 76 nafarrek. Era horretan, Irurtzun izango da berria txapelketako 3. kanporaketara igaroko den taldea. Eta ez hori bakarrik, emandako maila ona kontutan hartuta, txapelketa irabazteko favorito nagusien artean dago.